Ordiziako Majori kiroldegiko igerilekura ere iritsi da esklerosi anitza duten pertsonen aldeko kanpaina. Busti zaitez lemapean, gaixotasun hau dutenei laguntzeko ekimena egin zuten igandean. Dirua jasotzen aia, salmentakin, eta gero aia apuntatzen baitare zenbat igerekin duen jendek, hori simbolikoki edo, ez dakit nola ingo dan hori. Eta dirua jasotzeko, suposatzen dut, elkarte gero investigaziorako edo elkarten berrikuntzak iteko, guretzako, zer daukeu fisioterapeuta, daukeu logopedia, daukeu psikologo, eta asko behar da. Pistina sartu, eta nahi dituen largok, eta gero guri esan inde eta hainbeste metro, inde eta hainbeste largo, eta punto. Kanpainarekin gaixoen bizi kalitatea hobetu nahi dute. Beste helburuetako bat, gaixotasun honek sortzen dituen arazoak gizarteratu eta jendea sentsibilizatzea da. Ezin dezu ibili, esentzia ibili, bakizer, eta jendek ezaki ez ulertzen, eta gu saiatzen gea azaltzen, baina batzuk esaten du tienes kuento, eta holako gauzak, eta hori ez da bat ere atsegina. Nere izepak izan zuen, eta aspaldi, eta etzekien zertzan. Eta orain, 25 urte beran dugu nik dauket, eta jendek jakin gabe jarraitzen du. Eta pentsatzen dugu gaurkoan eguraldiarekin jende gehiago animatuko dela, esan diguzu erosteraia gerturatu direla aurreko urteetan baino gehiago, Bai, aurreko urtean dana iluna zeon, eta etzan oso eguraldi politie.